Gaurkoan Josu Reparaz, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria etorri da platora gurekin hitz egitera. Kaixo Josu? Kaixo, Zer moduz ongi? ongi eta zuek, Oso ongi ere bai. pozten naiz. Konteguzu pixka bat, oraintxe bertan Otsoia erdialdean gaude. Zer moduz doa urtengo kurtsoa edo ze balantze mota egiten ari zarete? Ikastoletan urte hau urte berezia izan da, toki gehienetan bezala, baina esan behar dugu, gauzak ongi doazela. Igazko ikasturtean baino aurtengoan inzidentzia handiagoa izan dela begibistan da. Zepa berri hau askoz ere kutsagoragoa izan da, eta horrek bai eragin du, ume kutsatu kopuruetan, itxi behar izan diren gela kopuruetan, baina egia da, ari garela ja bueltatzen normaltasunera, kasuak ari dira nabarmen gutxitzen, eta orain azken neurri hauekin, esan dezakegu, ari dela bueltatzen normaltasuna, ez? Maskarak kendu ahal izan dira kanpoko guneetan, ikasleak orain posible dute beste geletako ikasleekin aritzea zenbait jardueretan edo jolas garaietan, eta nolabait burbuia kontzeptu hori hasi da pixkanaka ere malgutzen, ez? Orduan esan dezakegu, gauzak ari direla hobetzen zorionez, eta hezkuntzak daukan askatasun puntu hori ere ari garela berreskuratzen. Eta, zuk aipatu bezala, Omikron variantearekin kutsatzeak areagotu ziren. Orduan, zentroetan nola bizi izan duzu egoera hori eta nola kudeatu duzue? Nolabait hezkuntza departamentutik etorri diren protokoloek eman dituzte argibideak nola jokatu momentu horietan, eta egia da, deigarria izan dela hori, ez? Igazko ikasturtean inork uste ez genuenean gauzak hain ongi joango zirela, oso ongi joan zirela, eta aldiz aurten, izugarrizko eragina izan du, zepa berri honek. Egia da, irakasle asko eta asko kutsatuta egon arren ere, kutsatuak gertatu direla, eta, ikastoletan zorionez aspalditik ja indarrean genituen tresna digitalak, gailu digitalak izan direla oso baliagarriak, normaltasun hori bizi ahal izateko ere etxetik, ez? Orduan, bi hezkuntzak, bai presentziala izan dena eta bai online izan dena, guztiz ongi funtzionatu dute gure kasuan. Eta adibidez, haurrak eta familiak nola bizitzen ari dira egoera hau adibidez zuek, zer erantzun mota jasotzen duzu haiengan? Nik uste dut gizartea anitza dela eta erantzunak ere anitzak dira, ez? Badakigu, gizartean mota askotako pertsona ditugu, zenbaitek ez dute begionez ikusi, beraien semeak txertatu ahal izatea, beste batzuk ez dute egoki ikusi, beraien seme alabak maskarak eraman izatea, baina uste dut, gehiengoan ez dela arazorik egon, eta nik uste dut familiek bete dituztela zorroztasunez jarritako arauak denon mesederako, ez? Bai sarrera irteetan, bai umeak uzteko garaian, bai nolabaiteko sintomak izan dituztenean modu egokian jokatuz, eta hori jakinaraziz ikastolako irakasle eta gainerako langileei. Nik uste dut izan dela oso jokaera arduratsua, ez? Nik uste dut gizarteak eta ikastoletan ditugun bai profesionalak eta bai familiak erakutsi dutela izugarrizko ardura egoera honetan, eta nolabait beraien gogoa eta nahia modurik egokienean kudeatzeko egoera berri hau, ez? Nik uste dut sortu dela baita ere, eta lotuta dago ere gure izakerarekin, elkartasun handia batak besteari laguntzeko grin hori uste dut izan dela ere azpimarratzeko, ez? Familiek erakutsi duten jarrera bestei laguntzeko, eta hori ez, beraien jokaera guztiz, hori ez, eskuzabala gauzak hobeki joan zitezen. Oso ongi. Eta gero aurren arteko harremanak imaginatzen dute zeo zer aldatu direla edo nola jokatzen dute haiek haien artean? Egia da, umeak oso erraz egokitzen dira egoera berrietara. Nik uste dut, helduok baino gaitasun askoz ere handiagoa daukatela egokitzeko egoera berrietara. Eta helduon ikuspuntutik ezinezkoa zirudien adibidez maskaretara hain erraz ohitzea, edo ohitzea baita ere, jolas garaietan ezin zitezkela ibili nahi zuten tokietatik, baizik eta zituztela eremu mugatuak beraien gelarentzat.
Uste dut beraien jokaera eta baita ere nerabeena izan dela oso arduratsua, hori azpimarratuko nuke, eta nik uste dut, bai, malgutzen ari garen momentu honetan, nik uste dut ere hori ez, alaitasunez eta pozez jasotzen dutela umeek aukera hori ez, askatasun gehiago izateko, bereziki bai jolas garaietan, bai kanpoko eremuetan, eta baita ere beste ondoko geletako ikasleekin nahasteko aukera horietan. Nik uste dut, ongi funtzionatu dutela taldeak, eta jakin dugula baita ere, behintzat ikastoletan, ikasleak talde lanean aritzea. Hori guretzako oso garrantzitsua da, ikastolak kooperatiba gara, eta gure ikasleak ere maila kooperatiboan estea oso garrantzitsua da. Eta zentzu horretan, izan dugu aukera, gela barruan ere, umeak taldeka lanean aritzeko. Garbi dago, ume batek ez duela ikasten taldean lan egiten, ez badu aukera hori. Bakarka lan eginez etengabe ez da ikasten taldean lan egiten eta kooperatiboa izaten. Orduan, nik uste dut jakin dugula ere baliatzen genituen aukerak mugatuak izan arren gure helburuak lortzeko. Eta adibidez, orain alderatzen baduzu egoera 2020an, itxialdiaren ondoren eta klasera bueltatuta iraian, eta oraingo egoerarekin alderatuta hori ze aldaketa motak daude edo nola bilakatu da egoera? Bueno, nik uste dut itxiera eman zen urtean, aurkitu ginela, denok hezkuntza sistema berri bat eraiki beharrean egun batetik bestera. Ez geuden ohituta gure klaseak modu birtualean ematen. Ez geuden ohituta hainbat dinamika bideratzen gailuen bitartez. Orduan, nik uste dut hasieratik ikusi genuela, hori ez, presaz jokatu beharra zegoela, ezin genezakela itxaron asteetan ea zer gertatzen zen pandemiarekin. Hor gure erantzuna izan zen oso azkarra ikasle guztiak gailuz doitzeko. Baita ere guretzat izan zen oso presazkoa irakasleak prestatzea eta trebatzea dinamika berri horietan. Ez delako gauza bera klaseak ematea aurrez aurre ikasle talde bati edo ematea gailu baten bitartez, ez? Eta zenbait jarduera ezin dira modu berdinean egin. Orduan hori izan zen gure ahalegina. Ikusi genuen gure saiakera hori izan zela azkarra eta eraginkorra, baina bai ikusi genuen garbi hezkuntzak bere presentzialtasuna ezin duela galdu. Hor ematen direlako hezkuntza sistemaren alderdi oso garrantzitsuak. Pertsonak elkarrekin bizi gara eta gela batetan ematen diren harreman horiek ikasleen artekoak oso garrantzitsuak dira, elkar bizitza garatzea, sakontzea oso garrantzitsua da, eta bai ikusi genuen hori ez, itxiera garai horrek nolabait markatzen zituela oraindik gehiago familia ezberdinen arteko profilak, ez? Eta kaltetuen suertatzen zirela ja aldez aurretik kaltetuenak zirenak, ez? Uste dugu hezkuntzak balio duela pertsona guztiei aukera berdintasuna emateko, horregatik presentzialtasuna guretzat oso garrantzitsua da. Orduan, ordutik ona irabazi dugu presentzialtasun horretan, baina baita ere ohitu gara baliabide teknologikoek ematen dituzten aukeretaz hori posible ez denean aurrera egiteko. Orduan ikustu dut aldaketa izan dela ja ditugula barneratuta hainbat tresna, hainbat modu, hainbat baliabide presentzialtasuna posible ez denean aurrera egiteko hezkuntzarekin, ez? Garbi dago hezkuntza dela gizartearen ardatzetako bat, ez? Osasuna izan da bat oso garrantzitsua, baina hezkuntza ez da txikiagoa. Orduan, nik uste dut aldaketa handia izan dela, denok izan gara kontziente hezkuntzaren presentzialtasunaren beharraz, baina baita ere ikasi dugu teknologiek ematen dizkiguten aukera guztiak ere baliatzen. Eta uste duzu, egoera egonkortzen denean eta normalitatera bueltatzen garenean, pandemia aurreko egoerara bueltatuko dela hezkuntza, edo uste duzuzuk aipatu bezala erabili diren teknologia berri hauen beharra egongo dela berriro ere? Nik uste dut pandemianek erakutsi dizkigula zenbait gauza ere. Eta agian erakutsi digu denok amesten dugun normaltasun hori ez dugula
inoiz izango. Ohituratu gara, dena oso aldakorra dela. Inork ez zuen imaginatuko, honelako izaki txiki batek aldatu zezakeela nolabait munduaren egoteko modua eta jarri gaitu egoera erabat ezberdinean. Horrek uste dut, honek erakutsi digula, eta hezkuntza bereziki hori da, ziurra daukagun gauza bakarra da ziurgabetasuna. Garbi dago, hezkuntzak horri ere aurre egin behar diola, eta gure ikasleak ezi behar dituela, ez egonkortasun horretan, ezi behar dituela aldakortasun horretan. Orduan, nik uste dut hori garrantzitsua dela, eta ikastolen momentu honetan estrategian hori dago. Ari gara ezten ikasleak, ziurgabea izango den mundu batetarako. Aurten eskolaratuko diren ikasle neska mutil txiki horiek, 3 urte dituztenean, garbi dago ezin dugula pentsatu gaur dagoen egoerarako ezi behar ditugula. Ikasle horiek aterako dira ikastolatik 16 urte barru, 17 urte barru, eta topatuko duten mundua garbi dago ez dela izango guk gaur egun dugun mundua. Eta hori ere erakutsi dugu pandemiak, ez? Mundua aldakorra da, eta honelako egoera batek jartzen gaitu erabat eszenario berri batetan, ez? Eta behar ditugun trebetasunak ere berriak dira. Orduan, ikasleekin ere hori da lortu nahi duguna, ez? Etorkizunean aurkituko dugun mundu ziurgabe horretarako ikasleak ez den. Eta garbi dago horretarako ez ditugula behar milaka eta milaka eduki. Eduki horiek eskuratzeko aukera asko egongo dira. Bai behar dugu ikasleak izatea noski bere buruaren oso konstiente, jakitea nor diren, zertarako dauden munduan, ze indargune dituzten, behar dugu beraien autonomia, beraien autoestima garatzea, ze horiek bai izango dira behar beharrezkoak izango dituzten balioak eta euskarriak etorriko den mundu horretan ere. Hori uste dugu oso garrantzitsua dela. Behar ditugu ezi ere hori, ez? Nolabait izaera kritiko batetan, ez irainzten kanpotik datorren guztia inolako hausnarketarik gabe. Ikasleak ez behar ditugu hausnarketa gaitasunean. Ikasleak ez behar ditugu baita ere elkarrekin lan egiten, ez? Proiektu jakin batzuk lortzeko. Orduan, horiek izango dira nolabait gure ikaslea beharko dituzten ere euskarri sendoak. Orduan, pandemiarekin lotuta hori da. Datorren mundua ziurgabea da. Datorren mundua gaur egun dugunaren oso ezberdina izango da. Mundu horrek ez du izango zer ikusirik. Nola irudikatzen dugu mundu hori? Askozaz ere mundu teknologizatuagoa, irudikatzen dugu askozaz ere globalagoa, irudikatzen dugu zabalagoa, horrela irudikatzen dugu. Eta orduan gure helburua hori da. Ikasle hauek mundu hortarako eztea. Hau, metafora bat jarrita, inongo etxe gile batek, inongo konstruktore batek ez luke hasiko etxe bat jakin gabe, etxe hori zertarako den, zenbat jende biziko den, zer buru izango dituen, hezkuntzan berdin, ikastoletan horretan ari gara. Ari gara pentsatzen zen nolako mundua datorkigun, nolako izango den mundu hori, eta gure ahalegin guztia izango da ikasleak mundu horretarako eztea. Eta mundu horretan ikasle malguak eta sortzaileak izatea oso garrantzitsua da. Garbi erakutsi dugu pandemia honek ere, izateak oso rigidoak ez duela balio. Azkenean malgutasuna da balio garrantzitsu bat, eta jakin behar dugu egokitzen datozen egoera berrietara. Osongi. Eta hori, ikasle berri buruz ari zara, Josu, orduan pixkatoren matrikulazioak eta hasten direla, ze aurre ikuspen dituzu zuek 2022-2023 kurtsorako? Bueno, gure aurre ikuspenak dira jaiotze tasak nolabait, jaitsi egin dira, Nafarroan asko ez bada ere, Nafarroako zenbait eremuetan jaitsiera hori oso nabarmena da. Ikastolak baditugu kokatuta ere zenbait landa eremutan eta zenbaitetan jaiotze tasa hori jaitsi egin da. Eman dezagun Zangotza, Irunberri, Lizarraldean, jaiotze tasa asko jaitsi da. Orduan garbi dago, familiek
aztertu behar dituztela oso ongi dituzten aukera desberdinak hezkuntza sisteman, eta gure aldetik, gure konpromisoa hori da, saiatzea guregan hurbiltzen diren familiak eta guregan konfiantza uzten duten familia hoiei erantzuten modurik egokienean. Garbi dago ikastolak direla euskaraz hezten dituzten, umeak hezten dituzten zentroak, baina guretzat ere hori ez, hezkuntza berritzailea oso garrantzitsua da. Baditugu proiektu oso desberdinak beste ikastetxe batzuengandik, orduan familiek ikusi behar dute zer dagoen inguruan eta beraientzako egokina den aukera hartu. Esan dezakedana da hori, ez? Bueno, momentu hontan guretzat ume bakoitza garrantzitsua dela, eta hori badakit ikastoletan ditugun irakasle taldeak oso egonkorrak dira, eta egonkortasun horri esker eta duten atxikimenduari esker proiektuarekiko posible da proiektu konplexuak eta berritzaileak aurrera eramatea. Orduan, gure aldetik, ikastoleen aldetik, aurkituko dutena da, beraiek gurugan jarritako konfiantza, saiatuko garela beraiei bueltatzen, dakigun bezain ongi egiten gure hezkuntzako lana. Eta ez dakit adibideak jarri aldituzun, baina zeintzuk dira aipatutako proiektu horiek edo etorkizunerako helburuak ez dakit? Begira, ikastolan proiektu oso ezberdinak jarri ditugu martxan azkeneko urteetan. Ez ditugu jarri moda baten baitan, jarri ditugu sostengu zientifikoa, neurologikoa duten proiektuak. Oso ezaguna da azken 4 urteetan garatzen ari garen Kiba izeneko egitasmoa adibidez. Egitasmo honek duen helburua da umeen arteko jazarpena ekiditea. Uste dugu 21. mendeko gizartean oraindik honelako injustitziak pairatzea zenbait ikaslek ez dela inola ere onargarria. Orduan ikastolok garbi daukagu gizarteak hobera egin behar duela, gizarteak aldaketak eman behar dituela, eta hasi behar dugula barrutik, eta barrutik badakigu zenbait umek bizi dutela oraindik jazarpen egoera bat, eta hori dela erabat injustua. Orduan ikastolak ezartzen dugu proiektu bat, proiektu hau dago Finlandian garatuta, bertako unibertsitateak garatutako proiektu bada. Hoiekin hitzarmena sinatuta gure profesionalak formatu egiten dira, metodologia horietan, asmo horietan, eta modu sistematikoan, lehen hezkuntza osoan eta DBH osoan, gela guztietan lantzen da Kiba egitasmo hau, ez? Eta da modu preventiboan zenbait jarduera garatzea ikusteko ze garrantzitsua den elkarrenganako errespetua, besteak ongi tratatzea, besteak ongi zaintzea, eta olako egoerak ematen direnetan zein izan behar duen gure jarrera eta gure jokaera egoera horiei aurre egiteko. Kiba taldeak sortu dira, eta badagoenean susmoren bat, pertsonaren bat, olako egoeraren bat bizitzen ari dela, bai ikastola barruan, bai ikastolatik kanpo, berehala jartzen da martxan Kiba taldea, nolabait egoera hori aztertzeko eta neurriak jartzeko. Hori da, helburu bat, hori da baita daukagun proiektu bat. Momentu hontan ere, esan dezakegu egonkortu dugula haur hezkuntzan hasitako iraultza bat. Izan deitzen da proiektua, Nafarroako 15 ikastole jarri dute martxan, izan honek badauka noski bere identitatearekin lotutako izen hori, H minuskula eta izan maiuskulatan, haur hezkuntzan izan, eta hor bota ditugu ikastoletako horma fisiko asko. Gelak ez daude konpartituta, ez daude 2 urtekoak hemen, 3 urtekoak han, 4 urtekoak beste tokian, bota ditugu hormak, eman dugu askatasuna ikasle bakoitza mugitzeko modu askean espazio desberdinetan, badaudelako umeak 5 urtekoak badutela berezko joera bat besteak zaintzeko, eta horiek hurbil daitezke 2 urteko umeengana lasaitasunez, eta nolabait ere beraien balio horiek garatu ahal izateko. Umei ematen zaizkie aukera handiak espazio desberdinetan aritzeko, eta familien papera ere proiektu honetan aldatu egin da. Familiek badute aukera umeak ala nahi arte gelan sartzeko eta elkarrekin egoteko. Nolabaiteko konfiantza hori ere garatzen joateko. Asmo honek urteak eraman ditu,
ze asmo honek horma fisikoie botatzeaz gain, suposatu du baita ere haur hezkuntzan ari diren hainbat eta hainbat irakasleren buruan zeuden hainbat horma ere botatzea. Eta betikoak edo ohikoak izan diren egiteko zenbait modu bertan bera utzi eta modu berriak eraiki. Orduan, umea jarri dugu gure haur hezkuntzako sistema honetan erdigunean, berak dituen gaitasunak, doaiak, zaletasunak, horiek garatzea modu oso naturalean, hortarako aukera oso desberdinak eskaintzen dizkiogu umeari. Espazio horretan egon daitezke norberarekin egoteko txokoak, egon daitezke etxean egon bali bezala sofak dauden txokoak, manta batekin estali eta irakurtzen ari daitezen, daukate esperimentaziorako gune oso garrantzitsuak, dituzte etxean ematen diren hainbat egoera, sukaldeak eta han bertan garatuta. Orduan honekin batera sortu dugu, material desberdinak, altzari desberdinak eta esan nahi dut, honek suposatu du iraultza handi bat. Ja egonkortuta dago eta Nafarroako 15 ikastoletan hori adibidez martxan daukagu. Jarraitu dezaket horrela hainbat asmorekin, baina nik uste dut horrela garbi geratzen dela, beti gure proiektuak dute euskarri psikologiko, pedagogiko, zientifiko bat, hasten gara hori garatzen, hasten gara inguruko pertsona guztiak formazio hori jasotzen, familiak implikatzen eta familiak formatzen, eta horrela joaten gara pizkanaka eraldaketa prozesuak ematen. Osongi. Eta orain Josu, elkarrizketa bukatzeko, zer gehitu nahi baldin baduzu amaiera emateko elkarrizketari? Badakigu Nafarroako gobernuak datorren astean egingo duela prentsaurrekoa eta emango duela jakitera zeintzuk diren aurreinskripzioa egiteko datak. Orduan nire aldetik esan ikastoletan 15 ikastoletako ateak irekita daudela, familia batek erabakita baldin badauka primeran hurbildu daiteke, baina zalantza baldin badauka ere ze ikastetxe aukeratu bere semearentzat, gonbidatuko nuke hurbiltzera eta nik hemen gainetik aipatu ditudan proiektu hauek bertatik bertara ezagutzea, ikusi ahal izatea ikastolako instalazioak, planteamenduak, eta jakin topatuko dituztela profesionalak, benetan gusto osoz azalduko diotenak familiei beraien egiteko modua eta familiek izan ditzaketen zalantza guztiak argitzeko prest izango dituztela. Orduan uste dut momentu garrantzitsua dela, eta esan dudana ikastoletan, gure izakera berritzailearekin eta kooperatiboarekin, hartuko dugu familiek gugan uzten duten ardura hori gogoz, ilusioz eta arduraz. Oso ongi. Hementxe bukatzen dugu elkarrizketa, Josu. Eskerrik asko beste behin gurekin hitz egiteagatik eta hona etortzagatik. Mil esker zuei. Bai, gero arte.